Kaixo, ama eta Tamara gara, Nicolas Larburuko ikasleak, eta erakutsiko dizuegu nola egin dezakeen norberak luzapena. Beheko gorputza darren luzapena. Quadricepsa, zutik eta eskua orman jarrita, orpoa ipurdiran zeramango dugu. Belauna makurtuta izan behar dugu, hankak banandu barik. Iskiotibialak eta aldakaren aurreko aldea. Zutik jarrita eta hankak luzatuta, altzari baten gainean jarriko dugu. Gero bizkarra makurturik bularra izterreran zeramango dugu. Bikiak luzatu nahi baditugu, oinetako atxamarrak gurenan zeraman beharko ditugu. Bikiak. Zutik ipinita, oin bat, ormaren kontra jarriko dugu. Gero zehago, aldaka alde horretarantz inklinatuko dugu eta gure pisua eskuekin lagunduta ormaren kontra botako dugu. Kontuan izan behar dugu beste oina ez dela altzatu behar. Aduktoreak. Lurrean eserita eta oinzolak elkarturik ukondoa belaunetara jarriko ditugu eta berantz egingo dugu indarra. Aldakako alboa. Lurrean eserita eta hankak bat luzatuta izan da bestea makurturik gainetik pasatuko dugu. Geroseago aldaka kontrako alderantz biratuko dugu. Bizkar luzapena. Fetal posizioa. Goruntz gora txanda eta luzaturik hanka bularrean zeramango ditugu, besoen laguntzak bezarkatzen. Mahometanoa, lurrean belaunikaturik, bekokia lurrean euskarrituko dugu, eta besoak aurrean zuzatuko ditugu, burua aireratu gabe, ipurdia arpoetaran zeramango dugu. Luzapenak, goruntz gora lurrean etxanda, ahalik eta gehien besoak eta hankak luzatuko ditugu. Beso eta sorbalden luzapena. Triceps, zutik edo eserita, beso bat lepoaren atzean jarriko dugu, kontrako zerbalda ikutzeko aleginekin. Ukondoa eskuarekin hartzen badugu luzapena handiagoa izango da. Zerbalda eta pektorala. Zutik, hanka bat makurturik eta eskua bizkarretik lotuta, eskunabarekin kanporatze ingo dugu indar. Beso eta zerbalda. Zutik edo zerita, beso bat makurturik bular gainetik pasatuko dugu, eta bestearekin ukondo hartu eta bularrerantz egingo dugu indar. Garondo luzapenak. Goiko trapezioa. Lepoa makurturik burua bezaperantz inklinatuko dugu. Beso horrekik garondoa hartu eta beherantz egingo dugu indar. Luzapena handiagoa izan dadin, kontrako zorbalda jitsi dezakegu, besoa bizkarretik pasatuz. Lepoko behe giharreria. Lepoa makurtuta eta eskua garondoan loturik berantz egingo dugu indarra. Labur bildu zobek dira jarraitu beharreko pausu garrantzitsuenak. Beheko korputza darren luzapenak, quadricepsa, iskiotibialak eta aldakaren aurreko aldea, bikiak, aduktoreak, aldakako alboak, bizkar luzapenak, fetal posizioa, mahometanoa eta luzapena. Beso eta sorbalda luzapenak, tricepsa, sorbalda eta pektorala, beso eta sorbalda. Garondo luzapenak, goiko trapezioa eta lepoko behe giharreria.